Eta argibide guztiak emanda lehenengo hizlaria aurkeztuko dizuegu. Joaquin Gorrotxategi hizkuntzalaritza Indo-Europarreko katedraduna da Euskal Herriko Unibertsitatean, Jakiundeko akademikoa, Euskaltzaindiko Euskaltzain urgazlea eta Espainiako Errege Akademiako akademiko urgazlea ere bai. Eta ziur nago bere izena ezagun egiten zaizuela. Irulegiko eskua, asteartzeaz arduratu den adituetako bat delako. Irulegiko eskua, sorioneko egin gaituen aurkikuntza historikoa, baskoiek idatzetako lehen testu ezaguna da. Gaur, hizkuntzalaritza konparatuaz eta euskararen jatorriaz arituko zaigu. Hoixe da bere hitzaldiaren izenburua. Txalo bero bat, Joaquin Gorrotxategirentzat. Arratsaldeon guztiei, hasteko antolatzaileei eta batez ere Pedro Miguel Etxenikeri unibertsitateko kidea eta Jakiundeko kidea baita ere. Nire esker ona eman eiriet festival zoragarri honetara gomidatu egin dautelako. Hore handi egiten dit hemen parte hartzeak, baita larritasun puntu ere bat sortu horren beste Nobel sariduren aurrean hitz egiteagatik. Banua orduan gaurko hitzaldira. Hitz egingo dut hizkuntzalaritza konparatuaz eta euskararen jatorriaz. Euskararen jatorriak beti sortu du jakinmin handian bai gurengan, bai kanpotarrengan ere bai. Eta ez bakarrikan azkenengo aurkikuntza hauengatik, baizik betidanik izan den kontu bada, segurazki hizkuntzaren isolamenduarekin lotuta dagoen kontu bat. Ze euskara munduko hizkuntza isolatu ospetsuenetarikoa izango da. Buruxaskiarekin eta ainuarekin batera ospetsuena espaldin bada. Hizkuntza hauek ez dute harreman genetikorik munduko beste inungo hizkuntzarekin. Beraz, ez dira familia ezagunetan sailkatzen. Hizkuntzalarien arabera munduan 210 hizkuntza familia inguru daude. Tamaina askotarikoak, hor ikusten duzuenez, batzuk bakarrikan 2 hizkuntza dituzte, beste batzuk 100 gora, eta familia batek Kongo horrek 1000 gora dauka. Baina familia hauen aldamenean badaude euskara bezalako hizkuntza isolatuak, zeintzuei, saiakera asko eta ugari egin ondoren ez zaie aurkitu aiderik. Kontuten eduki behar da eta bereizi egin behar da garbi hizkuntza isolatua eta zailkatu gabeko hizkuntzen artean. Zailkatu gabeko hizkuntzek ez dute informazio nahiko ematen erabakitzeko benetan isolatua diren edo ez den isolatuak. Eta gure ondoan historian zehar egondalako tokatzen zaigu iberiera aipatzea hauen artean. Hala ere, hizkuntza isolatuak ez dira hain gutxi, 100 inguru edo kanpelen iritsiz daude munduan, gehienak desagertzeko zori oso larria. Hizkuntza sailkapen genetikoa hizkuntzalaritza konparatuaren lorpen bada. Hau, Bopek 1816an sanskritoaren aditzaren jokabidea konparatu egin zuenean grekerarekoarekin, latinarekoarekin, eta alaxen, ez zuen bakarrikan hizkuntza hoien arteko antzekotasuna begibistan jarri, hori ere zuek ikusten dezakezue desinentzietan eta lan. Baizik eta gauza bat importanteago bat aldarrikatu zuen, eta da hizkuntza guzti horiek familia batekoak direla. Hortikan segituz, Grimenek pixkatxoa berundutxoago
Grimen konturatu zen, jatorri bereko hitzen soinuak euren artean egokitasunak erakusten zituztela. Hau da, soinu egokitasunak edo korrespondentzia fonetikoak daudela jatorri bereko hitzetan. Eta hitz hauek teknikoki deitzen dira kognatuak. Eta hori ondo ikusteko taula horretan Grimek berak, edo antzeko gauzak egin zituen, ikusi dezakezue eskerreko taulan jarri ditu latinaren, grekaren eta beste hizkuntzaren soinuak, ezta? Orduan, horko zutabeko soinuei germanikos beste soinu bat dagokie. Peri, FA, teri, zeta, eta alaxen oso erregularrak dira gauza guztiak. Ordutik aurrera, metodo konparatzailearen zeregina korrespondentzia fonetikoak edo, hobeto esan da, kognatuak aurkitzea izan da. Kontutan harturik, hauetan, erlazionatuta egon behar direla aldi berean zentzua edo esanahia, hitzaren esanahia, eta kanpoko forma soinu egokitasun hoien bitartez. Hau da, Meilletek esaten zuen bezalaxe, hizkuntza ahaidetasuna kognatuetan islatzen da. Eta bere etxenplu bat jartzeko, ere esan behar da, kognatuak ez dutela zertan behar erakutsi kanpoko antzekotasunik, baizik eta egokitasunaren eskakizuna ondo bete. Hau da, alemanesko Feuer eta inglesezko Feu, antzeakoak izan arren ez dira kognatuak. Ikasi dugun bezalaxe, alemanesko F hori P batetikan etorri beharko lukeelako, eta P hori hain zuzen ere grekerazko pyro zuan ikusten dugu. Hizkuntzalaritza konparatua etzen mugatu baina korrespondentzia hauek batu eta modu argigarri batean jartzera. Baizik eta pausu bat eman zuen, eta pausua hauza. Bueno, guk ikusten baldin badugu, latinez, pater, grekerazko pater, hizkuntza guzti horietan aita esaten duena, germanikos ere fadar, eta pentsatzen baldin badugu guzti horiek iturri batetik datozela, orduan, pentsa dezakegu, nola izan zitekeen jatorrizko iturri hortan, hizkuntza hortan, aita hitza. Eta, bueno, arrazoizkoa denez pentsatzea, ez zutela bost edo sei modu diferente batera esango, asmatu zein izango zen forma hori justu. Hori da, berraireketa egitea. Eta hori, asmatuta gero, pentsatu zuten, nola esplikatu ja dokumentatuta dauden hitzak. Hau da, Grimek denboraren ardatza sartu zuen ordura arte deskribapen historiko bat besterik ez ziren soinu egokitasun erregistroetan. Hizkuntza historian lantzea, edo hizkuntzen historia egitea, zaila da dokumentuek jartzen dizkiguten mugetatik haratago joatea. Aldiz, hizkuntza aideak konparatuz, hizkuntzalaritza konparatuak, hizkuntzen aurre historian argia jartzen du. Eta horregatik, edozein erromantzearen aurre historia oso nahiko garbi jarri dezakegu, ez badakigu gutxi gora bera zein izan den bidea gaurko frantsesetik duela 6.000 edo 7.000 urteko indoeuroperaraino. Gu hor jarri dut, zuek bakarrikan ikusi dezazuen da, asmatu dudan kontutxu bat, hor adar batzuk daude indoeuropearen familiakoak. Eta frantsesean sœur, sœur horrek zelako joera egingo genuken sœurretik
antzinako indoeuropearaino. Eta berdin beste hizkuntzetatik edo beste barkatu adarretatik goitik bera. Hor da, zuhaitza daukagulako, beti gora eta goitik bera joan gaitezke, eta orduan ikusten duzuen bezalaxe, persieran arreba edo aizta, hagar esaten baldin bada, zer, hagar eta sister nahiko ezberdina dira, ezta? Baina zuhaitzak danak batu egiten ditu eta zuhaitzaren bitartez esplikatu egin dezakegu guztia. Hizkuntzalaritza konparatuak baita ere esplikatu egin du, ez bakarrikan hizkuntzen historia, baizik eta batzutan hizkuntzarekin lotuta dauden beste zenbait gauzena. Esate baterako hizkuntza hoien aberria. Bueno, ez da bakarrik hizkuntzalaritza konparatuaren kontu bat, hemen ere arkeologia sartzen da, eta azken bolada hauetan genetika ere bai. Bueno, baina elkarlan honetan proposatu egiten ditugu zeintzuk izan zitezkeen indoeuropearen aberriak. Bi teoria daude, batek esaten du Rusiatik zabaldu zirela brontze garaian, besteak esaten du Anatoliatik agrikulturaren edatzearekin ere edatu zirela gauzak. Bata hartu, bestea hartu, ni lehenengoaren aldekoa naiz, beti danik gainera, garbi dagoen gauza garbia da, indoeuropearen jatorria ez dagoela Europa mendebaldean, ez Hispanian eta ez Pirineoetan. Orduan, euskara hemen hauek etorri baino lehenagoko hizkuntza da. Bueno, zer dakigu euskararen historiari buruz asko dakigu, 15. mendetik hona daukagu hizkuntza dokumentatua. Baina zer 15. mendetik atzerago? Aurre historia luze horretan badago modurik argi pixka bat jartzeko, hortarako bi informazio mota ditugu. Bata, hizkuntzak berak bere baitan gorte duena, eta bestea aldameneko hizkuntzetatik etorri zaiguna. Hizkuntzak berak bere baitan mantendu duena da, konparatu egiten ditugunean esate baterako morfema baten bi aldaera. Lehenengo goiko taulan jarri dut, izen batzu jarri ditu simpleak, lehenengo kolumnan, lehenengo zutabean, bigarrenean horren aldaera batzuk. Mi, min, ardao, ardan, eta laxen. Hoiek konparatuz, pentsa dezakegu ardaoren forma zaharra ardano zela, eta mirena mini zela. Eta hori berreirekituta gero, berreireketa txikia da, hau da, barne berreireketa, ez hizkuntza diferenteen arteko berreireketa. Baina metodoa berdin-berdina da. Eta orduan hori lortuta gero, ondorioztatu egiten dugu, bokalarteko enea desagertu egin dela, bakarrikan kontestu horretan, testu inguru horretan. Maileguak ere oso importanteak dira, laguntza handia ematen dute kontu honetan, aurre historia argitze kontu honetan. Bigarren taulan, aukeratu egin ditut gainera adibideak, ikusten da, lehenengo taulen euskarak jaso egin dituela maileboiek latinetik. Katea, katenatik, jartzen du, area, arenatik, eta lan. Hor ikusten da, berrerikitu gabe, enea desagertu egin dela. Hau da, hauek konfirmatu egiten dute lehen lortu duguna, eta beste gauza bat jartzen dute kronologia. Gauza guzti hauek lotuz, Mitxelenak, gure maisuak, euskararen, eta batez ere euskararen sistema fonologikoaren fase zahar batzuk berrereiki egin zituen. Hori teknikoki deitzen da proto-hizkuntza bat, gure kasuan proto-euskararena. Oso zaila da proto-hizkuntza hauek absolutukoki kokatzea denboran, baina tentuz esan zuen Kristondorengo 2. mendetik 7. mendera arte edo egon zitezkeela. Aparte, proto-euskara hori zenbait ezaugarritan antzinako Akitanian dokumentatutako izen propio batzuek erakusten duten ezaugarriekin ere bat dator. Eta honek
bigarren motatako informazioara garamatza. Hau da, beste iturrietan jasotakoa. Akitania hitza lehenengotik Julio Cesarrek erabili zuen. Pirineoak, Garona ibaiak eta Ozeaneoak definitzen zuen, mugatzen zuten lurralde hori identifikatzeko eta definitzeko. Lurralde horretan, antxinatean, esan dudan bezalaxe, izen propio batzuk idatzi ziran, hilarrietan eta aldaretan. Hoiek, Luxer, historiagileak aztertu egin zituen, joan den mendearen, duela mendearen bukaeran, eta aldarrikatu zuen, horietako batzuk, hor ikusten dira, Nanderen, Eskato, Euskararen ikuspuntutik edo bidetik oso erraz eta oso erraz azaldu zitezkeela. Aldarrikapen honek Euskarari buruzko batez ere edapenari buruzko ideiak aldatu egin zituen. Ordura arte Euskara Hispaniako hizkuntza zen bakarrik. Egia da, zaharra eta basko-iberismoaren teoriaren barruan, gainera esaten zuten antxinako, erromatarren baino lehenagoko hizkuntza, hau da, iberiera, Euskararen aurrekari zuzena zela. Horren ideia guztiak, Iruñako fueroei ereikitako dokumentuan ikusten da. Nik ez dakit pasatu zeaten inoiz dokumentu horren aurretikan, eta pasatu baldin bazeate ere erreparatu egin diozuten hor dagoen inskripzio horri. Inskripzio ez dut uste inok hori irakurrita gai izango denik ulertzeko, ez baldin bada behintzat hor esaten duena alfabeto latinoan jartzen, ezta? Baina, uste zuten orduan, 1903an, idazkera hau alfabetikoa zala. Gómez Morenok deskubritu zuen, deszifratu egin zuenean idazkera hau semisilabario bat zala. Hau da, semisilabario esan nahi du, hor, bokalak eta ozenak zeinu bana dutela. Eta gero, silaba batean kombinatu egiten diren leherkaria bokalerekin, horiek silaba bakoitzak ere zeinu bat duela. Deszifrapen honek ikaragarrizko aurrerapena ekarri zuen Hispaniako hizkuntza paleo-hispaniarren ezagueran. Baina, guri beste gauza bat interesatzen zaigu. Gómez Moreno Hispaniako mapa linguistikoa egiten ari zanean, konturatu zan, ohartu zan, Euskal Herrian dokumentatuta zeuden izen propioak, Akitaniakoak bezalakoak, ezta? Zan nahi dut, ez zutela erakusten Euskal kutsurik, Euskal itxurarik ez zutela, eta izen guztiak edo lerratzen zirela alde batetikan zeltiberierarekin, mendebalekoak, arabakoak batez ere, eta besteak iberikoak zirela. Eta hau, iradokizun hau, urte batzuk beranduago Smolek azkenengo muturrera eraman zuen, esan zuenean, orain guk hemen, hasieratik historian, ego aldean egiten den euskara, iparraldetik, Akitaniatik, laugarren eta zazpigarren mendean migrazio baten ondorio bat zela. Hau da, ikusten duzuen bezalaxe, euskara Hispaniako hizkuntza ia orokorra eta zarra izatetik, arrotza izatera pasatu zen. Alan zeuden gauzak 1900 eta 1960an. Harik eta lergako inskripzioa agertu zen arte. Hortan, izen horiek Mitxelenak ikusi zituenean, Mitxelenak pentsatu izan zuen, hor zeukala proba, baskoiak ere, bere antxinatean euskararekin lotu zitekeen hizkuntza bat egiten zutela. Hori dokumento bakarra da, baina hurrengo urteetan
dokumento berriak agertu ziren, orain, multzo desentetxo bat daukagu, eta kuriosoena izan dena da, eta, ni hortan parte, pixka bat izan dut, Soriako Tierra Saltaseko lurralde horietan baskoien izenak ere aurkitzea. Orduan, kontu guzti horiekin, mapa batian jartzen baldin baditugu, izen guzti horiek, Akitaniakoak eta baskoien lurraldekoak, halako mapa dugu. Hizkuntza ezezagunak, hizkuntza ezezagunak, izenak esleitzea hizkuntza bati gauza zaila da. Izenak ez dutelako euren artean zentzurik, bakarrik handaukate referentziarik. Eta orduan, kasualidadezko gauzak ere izen daitezke. Baina importanteena da, Akitaniasko izenetan, erakusten dutela, naiz eta euskal ordainik zuzenik ez euki, bere fonologian, bere morfemen eraketan eta guztiak, euskararekin bakarrik eta ez beste inungo hizkuntzarekin partekatzen dituzten ezaugarri batzuk. Eta hor daude jarrita zeintzu diren horiek H-aren ugaritasuna, NR, hor daude, ez dut hemen sartuko. Eta beste gauza bat importantea, Untermanek esaten zuena, horiek guztiak, erroak, oinak, sufijoak eta toki konkretu eta ezagun batean ematen dira. Hau da, Landschaft edo izen eremu bat sortuz. Hegoaldean ere gauzak berdin-berdinak dira. Hegoaldeko izenek ere, hasteko Akitaniakoak baino gutxiago dira, eta gero Akitanian oso ezagunak bitxiak eta batez ere bereizgarriak diren sexu, edade eta familia adierazpenekin lotutako hitzak, ez da, neskato, aita, seme, alakoak, hemen iaia ez daude umezahar hori salbu. Baina beste izen guztiak Akitanian bezalaxe ere, portaera berdina dute soinuen banaketari dagokionez, eta aspirazio ugariaren presentzia dute, emakumen izenak deribatzeko atzizki espezializatuak erabiltzen dituzte, da puntuz Akitaniazko izenekin konparatu egin daitezke. Zenbaterainokoa den baskoien lurraldeko hizkuntza izen hauen arabera, ezta? Eta Akitaniakoa zaila da esatea zenbaterainokoa den. Batez ere, ez daukagu oraindik inungo testurik hango hizkuntzan idatzita. Guztiak orain arte izenak dira. Ez geneuken orain arte, edo duela gutxi arte. Akitanian gauzak segitzen dute berdin, han ez dugu oraindik testurik aurkitu. Baina hemen duela 30 urte, Andelon halako testu bat agertu zitzaigun, mosaiko bat. Argazki hori Mezkirizek ateratakoa da, bertan in situ, nahi baldin baduzu ikusi, Iruñeko museoan dago, Nafarroako museoan. Jendeak orduan, laster konturatu ziren, mosaiko hau, Kaminrealeko beste museo baten oso antzeko bazala. Eta testuak konparatzean ere bazegoela antzekotasun bat, naiz eta diferenteak izan, noski. Baina bietan agertzen dira izen propioak, esan edut pertsona izenak hasieran eta bukaeran bi izen leku izenak adierazten dutena. Bata da Bilbiliz, oraingo Kalagurriz, eta beste Ausekarte Antxinako Osikerda. Eta erdian zegoena gutxi gora bera gauza berdina esan behar zuen, baina diferentzia hor dago. Da, Kaminrealekoak erakusten digu
idazkun iberiarretan nahiko komuna eta ugaria den segida bat. Hau da, izen propioa, tea txizkia eta ekiar. Segida hori asko dokumentatuta dago, baina Andeloko honek horren ordez ekien erakusten du. Orduan, jendea pentsatu izan duen zergatik nun dago diferentzia honen arrazoia. Izan daiteke hizkuntza barneko arrazoi bat, hau da, gure hizkuntzetan pasiboa eta aktiboaren artean egiten ditugunean aldaketak, edo izan daiteke hizkuntza horiek, inskripzio horiek, bi hizkuntza diferentetan daudelako. Hori balitz eta irodokizun batzuk egon dira honen aldez, hau da, orduan hori baskoiera izango litzake, ekien aditzean ikusten da edo pentsatzen da egon daitekeela arrazoia. Ez ekien hori 16. mendeko egien, bizkaierazko egien eta beste guztien segienekin lotu egin daiteke. Eta egin zuen esan nahi duena. Baina honek baditu, ez da hain erraza kontua, honek baditu bere istilotsuak. Gainera, aparte, beste gauza guztiak orain ere argitu gabe daude. Zer den raune, abulo izen propioa da, baina ez dakigu zer den raune, ez dakigu zer den bilbilarzen ondoan dagoen ars eta lakoak. Eta inskripzioa hor gelditu idan da, beti pixkatxo bat beste argi bateren zain. Eta bitartean etorri zaigu eskutartera Irulegiko eskua. Irulegiko eskua, aurkikuntza apartekoa da. Ez dugu epigrafia palizparrean halako testurik inundikan ere. Arrazoi askorengatik da apartekoa eta berezia. Euskarriagatik batez ere esku baten irudia duelako eta halakorik ez dago. Idazteko prozesuagatik lehendabizi esgrafiatu egin zuten, marrastu eta gero puntzoi batekin zizelkatu. Bertsio biak gainera eta gure sufriziorako ez datoz bat zeinbait puntutan, horrek konprenituko zue zelako problemak sortzen dituen. Ez dakigulako zein bertsiori eman lehentasuna. Idazkera iberiar estandarra da, hau da, ez duala, estandarra. Baina, hala ere, baskoien txamponetan bakarrik dokumentatzen den itxurazko zeinu bat agertzen da. Horrek lasaitu egiten gaitu esaterakoan testua bertakoa dela. Ez dela inundikan ere ekarritakoa. Baina bestaldetikan zeinu hori oraindikan ere dezifratu gabekoa dan neurrian iluntasuna areagotu egiten da. Orduan, testua bitxia izateaz gain, bitxia bada, baina baita ere oso iluna. Gu espero genuen baino ilunagoa. Egia da, zizelkatutako lehengo lerroan, zorioneku horrek, euskarazko zorioneko gogoratu egiten digula berehala, balpatean. Baina zorionek, hemengo zorioneko, irulegiko zorioneko eta euskarazko zorioneko lotzeak bere problemak ditu. Ia arazo gaindia ezinezkoak ditu. Ez badakigu antxinako ku batek ezin duela, ez duela euskarazko eman. Eta gero lakarrak estudiatu du esapidearen formazioa nahiko berandukoa dela. Nere dena dela nik segitzen dut pentsatzen ez guztia itzen guztia zorioneko, hau da ditxoso edo denik baizik eta zorion, bai zorionekin lotuta dagoela eta hori ere nik momentuz behintzat onartu egiten dut. Iluntasun honetan, argi pixkatxo bat emateko, ez da astu behar, testu hau ez dagoela metalesko xafla arrun batean idatzita, baizik eta esku baten itxura duen xafla baten gainean idatzita. Eta horrek noski
orduko jendearentzat bazuen bere simbologia. Horrek zerbait esan nahi zuen. Eta ez dut uste, Zeltiberiarren teseren modura ulertu daitezkela hau. Hau da, teseak dira abegi honeko itunen berri emateko erabiltzen zirenak. Uste dut, hauek direla gudan edo gerran etxai garaituei moztutako eskua erakutsi egiten duela honek. Eta zerbaitekin konparatzekotan, Aragoiko zenbait moztutako eskuekin konparatu daiteke. Eta batez ere Alkubierreko esku horrekin. Zoritxer berunezko esku bada, nahiko antzeko bada, Irulegikoarena, gainera bere zulotxua ere du gainean. Baina, klaro, ez dago idatzita, zoritxarrez, ez dago idatzita. Eta bakarrikan, Labispesako testua dago idaztita, baina oso ondatua dago eta iaia ezin daiteke ezer esan. Bueno, testu argitze aldera nik uste dut bi bide erabili behar direla. Ez dakigu zer den, iluna da. Tentatu egin behar da Iberiar bidea, tentatu behar da Euskal bidea. Iberiar bidea tentatzea saiatu dugu, eta nik bakarrikan hitzen bat aurkitu dut, Iberieraz dagoena baita ere, grafia diferentearekin gainera. Baina, ez dut aurkitu hemen Iberieraz normala diren sufijoak, normala diren mi aurkezlea, normala diren pronomiak, ez ditut aurkitu. Euskararen aldetik, gauza ere, esan dudan bezala iluna da, batez ere, bigarren lerroa eta hirugarrena, baina uste dut lehenengo lerroan jainko baten izena dagoela. Hori zorion, hori zorion dala, hau da zorion edo fortuna, fortunari egindako eskari bat edo eskaintza bat. Eta azken parte hori zenbait jainko izenetan agertzen den sufijo edo bukaera berdina du, esate baterako atarratzeko jerauskorritz hehe. Datibo zentzua daukana. Eta bigarren forma da eraukon. Eraukon, lotu egin daiteke formaren aldetik behintzat zeraukonekin. Zeraukonek esan nahi du eman, gero auxiliarra bihurtu du, baina eman esan nahia oso ondo dator honetan. Zorionari, batean batek, eman dio ez dakizer eta horiakari, eta erdiko gauzak. Gauza nahiko abstraktoa da, baina sikiera bi izen horiei, bilatu egin zaizkie euskal punturen bat. Neiz eta eurek ere, euren arazoak euki. Arazoak orduan larriak dira, eta dokumentazioaren asimetriak ez digu laguntzen asko. Hau da, euskera 1500 urte beranduago dago. Bertako garaikide hizkuntza iberierra da, baina ez dugu ulertzen. Akitanean ez dago testorik. Idazkera iberiarrak eta alfabeto latinoak ez datoz bast hizkuntzaren soinuak espresatzerakoan. Orduan, testu hau benetan uste dunik momentuz behintzat fosil preziatu bat bezelakoa da. Zenbat eta bitxiago eta esklusiboagoa orduan eta preziatuagoa. Baina fosilak ez badira zuhaitz filogenetiko batean kokatzen, ezin dute ezer azaldu eta ezin dute azalbiderik jaso. Orduan, euskararen jatorriari dagokionez, gauzak lehen bezalaxe daude. Orduko, antxinateko epigrafia hizkuntzen banaketari eta horri buruz horri dagokiona, askoz ere komplikatuago daude gauzak orain. Teoriak eta hipotesiak ugaritu egin dira eta oraingoz ezin ditugu bat ere baztertu. Orduan, nik pentsatzen dudan testu gehiago behar ditugu. Eta Lergako testoaren aurkikuntzaren ondoren gertatu zen bezalaxe, izen baskoiko
ikonikoak ugaritu egin zerela, deseatzen dut nik ere halako irulegiko testuaren antzekoak, albaldin bada argiagoak, ere agertu daitezen, eta horregatik esaten diot irulegiko eskuari Etxeparek bere proverbioa esan zuen bezala fortuna hobeak jarri dezaiola. Eskerrik asko guztioi.